Bale, Aitor. Non, ongitorri Gatikako udalaren nozoiko osoko bilkura honetara. Gaurko pleno extraordinario honetan 3 puntu dekoguz. Lehenengoa da, Arantza Egia Iturregi zinegotziaren kargu hartzea. Kasu honetan Arantzak bete da bere ondare adierazpena eta jarduera adierazpena, eta gaur Iker zeuteko zu berak usteko krentziala edo? Bai, bale. Zuk izan duzun moduan, hemen dago jarduera eta interesen eta ondare adierazpena, hau ze beteta deko. Eta, bueno, dakizuenez, ekainaren 30ean arteko alkateak leixurik renuntzio eskatu eban, renuntzia alkate modun eta zinegotzi modun, eta ekainaren 30ko plenoan hori onartu ditzen. Orduan esan bezala gero, akordioaren ziurtagiria bidali dugu hauteskunde batzorde zentralera, eta eskatu dugu EAPNV-ko zerrenden honek urrengo kredentzialak. Urrengo kredentziala batek renuntzio eskatu du, eta urrengoa zerrendan zagoena, Arantza Egiaren kredentzialak Arantzagianen kredentziala bidali digu hauteskunde batzorde zentralak, eta hemen deko zitxon, Ara ikusten da ondo. Ahí ba, ikusten dozue? Bai ez? Kredentzialeaz? Bai, ondo dago. Edertoa. Bale, orduen hauze, gutxingo dugu. Bale. Orduan, behin hori jasota, momentu honetan puntu hau da Arantza Egia Iturregi Andereak bere zinegotzi karguaz jabetzea, eta hori egikaritzeko nik urrengo juramentu edo promesa irakurriko dut, eta berak onartu ingo dau juramentu edo prometitu esanez, bale? Arantza? Bai. Venga. Zure ore eta kontzientziagatik zinegotzi karguaren obligazio eta betebeharrak beteko dituzula, erregeari leial, eta estatuko legedia, Espainiako konstituzioa barne, eta Euskal Autonomia Erkidegoko legedia. Gorde eta betearazi egingo duzula, zinegin edo prometidu egiten duzu. Bai, legeak horrela behartuta. Edertu ba, bale. Orduen, orain bere karguaz jabetzen da Arantza Egia Iturregi zinegotzi modun, eta bidaliko dugu eta ere, kargu jabetze honen ziurtagiria, hauteskunde batzorde zentralari, bale? Bale. Zerto, bale. Venga, Aitor. Bale, bigarren puntu moduen dikugu alkate aukeraketa. Indela urtebiko prozedura jarraituko dugu, hautagai zerrenda bakoitzeko lehenengoak izango dire hautagaiak, eta EAJ kasuan izango da bigarrena, honintzen. Bai, hemen hori da, bai. Hauteskunde regimen orokorraren lege organikoaren 186. artikuluak moduen, oin dela 2 urte egin zen antzereko prozedura jarraitu inbar da, eta alderdi bakoitzeko, kasu honetan lehenengo postuan zeudenak Amaia eta Mikel, GTI eta Bilduren aldetik, eta honintze EAG-PNV-ren aldetik. Orduan, bosketa, entzuten da ondo? Bosketari dagokionez, boskatu inbar da mano alzada, bere garaian egin zan moduen. Orduan, nik hautagai bakoitzaren izena emango dut, eta zuek boskatuko dozue, esku ikusita, zenik esku ikusi behar dut. Edertu, bale? Orduen... Arkatu baina komentario txubet, guk ez dugu aurkeztu inor. Bai, baina Holanda berriro. Badakite... Guk esango zu Holandala, baina guk ez dugu aurkeztu inor. Baina prozedura Holanda, ze alkate berri aukera. Guk esango zu prozedura horrela dela, baina guk ez dugu aurkeztu inor. Bueno, pues alkate berri aukera. Bere responsabilitatekaz. Alkate berri aukerak eta da puntue. Orduan ez,
Ze momentu honetan ez dago. Esan duzu talde politikoak aurkeztu dabezela euren hautagaiak. Guk ez dugu aurkeztu inor. Bale, barkatu ez duzu aurkeztu. Digo, hautagaiak nortzuk diren. Bai, arrazoiak oso, ez duzu aurkeztu. Baina alkate hautagaiak zerrenda bakoitzeko lehenengoak direz, bai. Kasualidea izango da, arrazoio ginenik. Baina, bueno. Las estos. Vale, orduen hautagaiekin hasiko naz. A ber, ZTI-ren hautagaitza, Mikel Larrazabal. Ez da hautagaia. A ber, Bilduren hautagaia maia? Txatatu. Otako? Bai. Dio, bai, ez? Eskualtzata. Bai. Ederto bat, bai. Vale. Eta ea PNV-ren hautagaia Onintza Amezaga, aldeko botoak, zegez? Vale, Joran Derbe, ondo. Vale, orduen, 196 artikulari jarraiki, gehiengo absolutua Onintza Amezagak eskuratu dau. Onintza Amezaga izendatzen da alkate moduen, eta oine alkate berriari zinegotzi, barkatu juramentu eta zinegite testu erakuriko du, bale? A ber, Onintze, zure hor eta kontzientziagatik alkate karguaren obligazio eta betebeharrak beteko dituzula, erregeari leial eta estatuko legedia Espainiako konstituzioa barne eta Euskal Autonomia Erkidegoko legedia gorde eta betearazi egingo duzula, zin egin edo prometitu egiten alduzu. Onintze? Bai, legeak horrela behartuta hitza ematen dut. Bale, behin gehiengo absolutu zuzendatuta eta juramentu egine, honen komunikazioa be, hauteztu batzorde zentralari emango jako, bale? Bale. Bale. Berba batzuk esan gura dodaz. Apaltasunez, herria hobetzeko arduraz eta baita ere gogoakaz hartzen dut, erantzunkizun itzela, baina aldi berean ohore bat den nire herriko alkate kargua. Amoma, ama eta familiako beste emakume baserritar langile eta apalak izendotaz erreferente hurbilenak eta beraiek gugatik egin duten guztiagatik eta ondoren datozen generazio berrien erreferente izan behar dugulako gaurko emakumeak ere aurrera pausoa ematea erabaki dut. Pertsonak aldatzen gara, baina gure taldeak lehen egunetik izan dauzen proiektu, plan eta erronka berdinak mantentzen ditu datozen urteetarako gatikan. Gaurtik aurrera, Arantza Egia izango da udal gobernu taldearen zinegotzi berria. Eta asko eskortzen dotzegu, pandemiak ekarritako momentu gatz hauetan aurrera pausoa eman izatea eta gure artean egotea gatikarenganako konpromesua aldarrikatuz. Eskerrik asko, Arantza. Naiz eta 6 urtez alkateorde modure egon izan, pandemia egoera negargarri baten erdian heldu nintzen udalera. Hilabete oso gogorrak izen direz. Udal langileen esfortzua balorean jarri gura dut. Eurek gabe, ezinezkoa izango zen, herriari arreta emotea behar dan moduen egunero atea irekiz. Ez da erraza izan, baina alkarregaz, alkate, zinegotzi eta langileen artean lortu dugu. Hori bai, ez dodaz ahaztu gure
COVID-19-ari aurre egin ezin izanaz joan jakuzen gatikarrak. Bihotzez eskertu nahi deutzet alderdiari nigan jarritako konfiantza. Eta nola ez, gatikako EAJ-PNV-ko uri buru batzarrari, nire hautagaitza babestu izanagatik eta beraien errespetu eta laguntza jaso izanagatik euren artean egon naizen lehen momentutik. Mila esker, nire ondoan egunero sentitzen zaituztedan familia eta lagunoi, hainbet sarie eta zuekin egoteak eta transmititzen dauztazuen indarra eta hartu emona diren niretzat energi iturririk baliotzuenak. Zuok barik ez nintzen sekule hemen egongo. Ez dut ahaztu gura, nire hitzetan, begi berdinekin gizartearekiko begirada aldatzen lagundu deusten erakundea. Gehien behar dutenen alboan egonda, norbarearen sortea baloratzen eta pertsona eta profesional modure garatzen lagundu dostalako etengabe azkeneko urteotan. Eta honi esker ere, politikagintzaren garrantziaz konturatzen lagundu nauelako. Pertsonengandik hurbilago egotea tokatzen zaigu oraingoan, besteak beste tokiko gizarte politikak bultzatuz. Gatika maite dut, eta nire taldeagaz orain arte bezala gaur egungo egoera eta etorkizuneko erronkei erantzuteko ahaleginak egiten jarraituko dugu. Lan asko geratzen jaku egiteko, eta horregatik, orain arte egin izan dugun bezala, gobernu talde honek eskua luzatzen dio aurrerantzean ere, gugez lan horretan lagundu gure dauen edozein pertsona, alderdi edo talderi. Eskerrik asko danori. Horrela jarraituko dugu? Bai, Aitor. Eskerrik asko honin. Hirugarren puntu moduen dekogu 2008ko iraiaren 30ko akordioaren aldaketa, da alkate ordearen arduraldi esklusiboa bertan bera ustea eta alkatearen arduraldi esklusiboa onartzea hala badagokio. Iker, zeu jarraituko zu? Bai, hemen proposamen bat egon da, eta irakurriko dute proposamena, bale? Aintzat hartuta, toki araubidearen oinarriak arautzen dituen apirilaren 2/7/1985 legearen 75. artikuluan eta toki erakundeen antolaketa, funtzionamendu eta araubide juridikoaren erreglamenduaren 13. artikuluan, azaroaren 28ko 2578/1986 dekretuaren bidez onartuta, xedatutakoaren arabera, toki korporazioetako kideek ordainsaria jasotzeko eskubidea dutela, beren karguan jardutagatik dedikazio esklusiboko edo partzialeko araubidean jarduten dutenean. Bai eta udalbatzan benetan parte hartzeko eta kalte ordaina jasotzeko ezarritako baldintzetan ere. Alkate honek legez eleituta dituen eskumenak erabiliz, ondorengo erabakiak onartzea proposatzen dio udalbatzari. Lehenengoa, alkatetza kargua bere karguari dagozkion zereginetarako dedikazio osoko erregimenean beteko dela ezartzea. Bigarrena, beren eginkizunak dedikazio esklusiboko erregimenean betetzen dituzten korporazioko kideei, Bizkaiko toki korporazioetako kideen ordainsarien eta bertaratzeen gehienezko mugak onartzen dituen ekainaren 981/2015 foru dekretuan erabakitako ordainsariak ezartzea. Ordainsari horiek 14 ordainsaritan jasoko dira, urteko 12 hilabete saritan eta ekaineko eta abenduko gainerako biak. Kargua alkatea, urteko ordainsari gordinak, Eusko Jaurlaritzako zuzendarietzat ezarritakoa, ken 15%. Ordainsari horiek jasotzea bateraezina izango da edozein motatako ordainsari jarduerekin eta administrazio publikoen eta haien mendeko erakunde, organismo eta enpresen aurrekontuen konturako beste ordainsariekin. Hargatik, eragotzik gabe erakunde edo enpresa publiko edo pribatuetako administrazio kontseiluetara edo gobernu organoetara joategatik legokien dieta eta kalte ordainak gehienez ere bi.
Hirugarrena, indarrik gabe ustea 2020ko irailaren 30ko osoko bilkuran, alkate ordearen liberazio, jardunaldi eta ordainsarien inguruan hartutako akordioa. Eta laugarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Gero, honetaz aparte, ez da testuan arkotzen, baina, bueno, aipatu egiten da baita ere, honintze, gizarte segurantzaren erregimen orokorrean, kotizazioak gizarte segurantzarenak, berari dagokion kuenta de kotizazion edo kotizazio kodean, bale? Baita ere, altan dagoela, vamos. Venga, orduan hau bozkatu egin behar da. Vale. Esan nahi dugu, talde... Hemen, itxaron segundotxu bat mesedez. Hemen errakuntza bat egonda eta zuzenketa bat egin beharko da. Urteko ordainsaria esaten dauen bigarren puntuan, kargua alkatea urteko ordainsari gordinak Eusko Jaurlaritzako zuzendaritzak esarritakoa 15% eta parentesis artean jartzen dau 2000 batetik 5.000 biztanlera. Gatika ez dau baremo honetan eta hemen zuzenketa bat egin beharko da. Orduan, eudelek eta legeak markatzen dauena, hori izango da Bizkaiko boletin ofizialera bidaliko dana. Zuzenketa hori eginez, berdan moduen. Ederto. Bozkaketa egiteko danok bozkatu behar dugu edo talde bakoitzeko arduradunak? Igez egin genuen moduen baita ere. Osea, proposamena bozkatu behar da. Osea, jarraitu... Horrait, talde bakoitzeko ordezkariak egin da nahiko da edo bakoitzak... Ez. Igen moduen, bozera maia bozkatu. Bozera maia, bale, orduan. GTIren aldetik? Ezetza. Vale. Bilduren aldetik? Ez. Vale. Eta EAJaren aldetik? Bai. Vale. Orduan gehiengo absolutos, EAJaren bozkideen aldeko botoarekin, onartu egiten da, bale? Akordio proposamena. Vale. Oin beste zer beste inongo punturik, nioke... Ez. Bale, amaitutzat emoten dugu batzarra eta mesedez ez deskonektatu, Raul, amaitu dugu, baina